Bakaizo, bideonetan ikusiko dugu zelan kalkulatu daitekeen bi zuzenen arteko angelua. Bale, ikusten baldin badugu daukagu R eta S zuzena. Demagun, ba, R zuzena horrelako zerbait dela, eta ba, bueno, ba, S zuzena horrelako zerbait. Ez dute zertan izan, bata bestea, baina, bueno, zaten baldin badugu R zuzena hau dela eta S zuzena, ba, azkenean, bi zuzen hauek eratuko duten angelua izango da, hau, ezta? Bueno, alfa deituko duguna. Fijatu behar zaretena da, pentsatu behar dugu, zelan kalkulatu bi zuzenen arteko angelua. Zuzen batek beti izaten ditu puntuak barnean, eta horretaz aparte, ba, bere norabidea adierazteko erabiltzen dugu bere norabide vektorea, ezta? Ba, kasu honetan, zuzen hau, zen norabidean dagoen adierazten duguna izango da bere norabide vektorea, ba, adibidez, hau, ezta? U, azpierre. Izendatuko duguna. Eta eserekin guztiz berdina gertatzen da, egongo da, norabide vektore bat goratu norabide, oza, vektorea, idatzi aldugula hemen, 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 bueno, horrako norabide vektore bat, ezta? Bale. Beraz, bi zuzen hauen arteko angelua kalkulatzea da, bere bi norabide vektoren arteko angelua kalkulatzearen guztiz berdina. Eta aurreko bideo batean ja kalkulatu dugu, oza, kasi dugu zelan kalkulatzen den bi vektoren arteko angelua. Bale. Zelan kalkulatzen den bi vektoren arteko angelua, hemen daukagu adierazpena. Ni baldin daukat U eta V vektoreak, haien arteko angelua egiteko, bazkenean egiten dut haien arteko biderkadura eskalarra, horra adierazten dela bere osagaiekin, gero ateratzen dut vektore baten modula, biderkatzen dut bestaren modularekin, hau guztia ateratzerakoan izango da, nahi dugun angeluaren kosinua, beraz egin behar duguna izango da arko kosinua, baina bueno, joan gora orain ikusten ariketa honetan zelan egiten dugun hori guztia. Baina, ulertu behar dugun lehenengo gauza da, esaten digutenean, bi zuzenen arteko angelua kalkulatzea da, bi zuzen hoien norabide vektoren arteko angelua kalkulatzea. Hori izan behar du oso argi. Bale. Beraz, gu ditugu bi zuzen, eta gure helburua izango da azkenean, zuzen hoien norabide vektoreak ateratzea. Zuzen hau dago adierazita modu implizituan, eta hau modu jarraituan. Jarraitua, zatiketak agertzen direlako, eta implizitua daukagulako gauza guztiak berdin zero adierazita. Vale. Lehenik eta behin nahi dut hasiko garaz ez zuzenarekin daudelako zenbait gauza ohartzeko. Vale. Ohartzen baldin badugu ekuazio jarraitua beti zaten genuen isaken puntu bat zati norabide vektoraren lehenengo osagaia, iken puntu horren bigarren osagaia zati norabide vektoraren bigarren osagaia. Guri interesetzen zaizkigunak dira bekoak, baina kontuz ibili bazarete, trampatxoak ditugula. Lehenik eta behin, hemen ikusten dugu isaken P bat, beraz hemen gehi daukagunez, ba, puntua izango zen minus iru. Atrako dugu puntua. Puntua izango zen, bale? S. Puntua gango da S honen barnean. Izango zen alde batetik minus iru, ez da? Minus iru jartzen dugulako daukagula isa gehi iru. Eta hemen fijatu zaitezte. Daukagu bi minus i. Eta hemen nahi dugu iken izatea, iken puntu bat. I negatibo agertzen denean, beti egin behar duzuna da biramon. Nola biramon? Ba, hau, izango da honen berdina. Minus bi, perkatu, minus i ken biren berdina izango da, ezta? Zati bi. Eta orain ja daukagu adirizetan, edugun bezala, i ken bi. Ze gertatzen da negatibo honekin, ba, goratu biderk zatiketa batean negatiboa goian edo bean egotea berdin-berdina dela. Beraz, negatibo horrekin egiten duguna da, hau, ona bera eraman. Eta zelan geratzen zaigu azkenean? Geratzen zaigu. I, ken, bi, zati, minus bi. Horrein, goiko partea, ia daukagu adizetan, edugun bezala, beraz, p bi izango zen, bi, puntua lortu dugu, goratu, p puntu hau egongo dela, S zuzenaren barnean, bale? Baina guri interesatzen zaiguna da norabide vektoreak. Norabide vektorea izango zen U bat eta U bi. Hortik ateratzen dugu. Beraz, kasu honetan norabide vektorea, S-ren norabide vektorea izango zen, oda, U, S izango zen U bat eta U bi. Bi minus bi. Ba, bueno, hemen argi izan behar duguna lehenik eta bine. Positiboak agertzen baldin badira kontuz, puntuan, negatiboa agertuko direlako. Eta i ez baldin bada agertzen aurrean, tatzean agertzen baldin bada, eta gainera negatibo batekin kontuz. Bira mon bar diozu eta negatiboa bera eraman. Eta ikusten duzuen ez kasuetan, importantzia asko dauka, ze zue, zaten baldin bazue, bale, ni ez zuzena daukat, azkenan bakarri behiratu baritzut bekoak, eta jartzen zuen bi eta bi. Ba, ez zen izango nahiko genuken, beraz kontuz ibili horrekin. Bale, aldiz,
erre zuzen honetan, modu implizituan daukagula adierazita, ba, horatzen baldin bauzue, A eta B izango dira, A eta B kasunetan direna, bost eta bat, bost eta minus bat, barkatu, bost eta minus bat, izango ziren, vektore normala. Vektore normala, ezta? Vektore normala. Eta vektore normala da zuzenarekiko perpendikularra. Eta guri, interesatzen zaigunez, ateratzea zein da, zuzenaren norabide vektorea, hau da, zuzenarekiko paraleloa den norabide vektorea, bazkenean, normala, ez zaigu importa, oza, ez da erabili behar duguna, baizik eta horren perpendikularra. Guna, eta nahi dugu, honen norabide vektorea. Eta norabide vektorea izango da, normalarekiko perpendikularra. Beraz, perpendikularra lortzeko, bira emon eta bati zeinua aldatu, beraz. Erreren norabide vektorea, izango zen, bira emonda, bat, bost, eta bat, positibotik, oza, negatibotik, positiboa bihurtzen dugu. Beraz, dauzkagu ja, alde batetik, jarrikot, u azpi erre daukat, izango dena honen norabide vektorea, eta u azpi eze, izango dela honen norabide vektorea. Eta horretaz aparte, badakit, zein den erabili behar duden adierazpena, bi vektore hauen arteko angelua lortzeko. Bueno, ba ikus dezakegunez, azkenean ari gara formula hau erabiltzen gure bi vektorekin, eta bi vektoreak kasunetan izango ziren u azpi erre eta u azpi eze. Egiten duguna da, bere lehenengo koordenatua, bider lehenengoaren koordenatua, gehi bigarrenaren koordenatua, bider lehenengoaren bigarren koordenatua, bider bigarrenaren bigarren koordenatua, horrela geratzen dela, eta gero azpian ateratzen dugu honen modula, bider honen modula. Honen modula azken izango da errogeta zei, honen modula izango da erro sortzi, biken amar geratzen da minus sortzi, beraz hau da lorten duguna, eta eragiketa hau egiten baldin bauzue, hau izango da lortuko duzuena. Azkenean dakigu, interesetzen zaigun angeluaren kosinua izango dela minus 0,5 5 4. Gogoratu, gu lortu nahi duguna da angelua, bale? Eta okagu, hau dela kosinua. Ba hori lortzeko, goratzen baldin bauzue, ba kalkulagailuarekin azkenan egin bar dela da. Ni baldin baukat minus 0,5 5 4, egin barruna da. Arko kosinu, bale? Kosinu jartzen baldin bauzue, kalkulatuko duzue, zenbaki horren kosinua. Baina zuek interesatzen zaigun, zuek badaki zuen ezin den kosinua, lortu nahi duzuna da angelua. Horri, deitzen zaio, arko kosinua. Arko kosinu minus puntu 0,5 5 4, 0,5 5 4, eta maitza da 123,64 gradu. Baina guri interesatzen zaigu adiraztea gradu minutu eta segunduetan, eta hori tekla honekin lortzen da. Beraz, hori lortzen dugunean, badakigu gure angelua, UR eta US norabide vektoreak osatzen duten angelua izango dela, dituko du alfa izango dela 123 gradu, 38 minutu eta 30 segundu. Uztut ondo egin dudala, 123 gradu, 38 minutu eta 30 segundu, 0,5 5 5. Bale? Esan behar duguna, angelu hau azkenean da bi norabide vektoren hauen arteko angelua, baina esan dugunez, angelu hau azkenean da, ba, R eta S zuzenak, hau da, R eta S zuzenak, osatzen duten angelua, eta hau da kalkulatzeko modua.